Suediarra ez Estatu Batuetakoa, Dolores Redondoren eleberriko detektibea nafarra da, Edizondokoa, Amaia Salazar du izena. De una policía foral, de una inspectora que tiene que volver a su pueblo de origen. Foruzaina da eta herrira itzuli behar du han gertatutako hilketa batzuk ikertzera. Elizondon baina, bere familiari eta haren antzinako sekretu ilun bati ere egin beharko die aurre Salazar inspektoreak. Que ha sido enterrado, sepultado, pero que... Dolores Redondo donostiarrak aitortu egiten du apustu gogorra izan zela zaindari ikusi ezina eleberri beltza, thrillerra, bastanen girotzea. No tenía ni editorial, ni contrato, ni entonces realmente estaba escribiendo. Idatzi zuenean nork argitaratu ez zeukanez, askatasun osoz egin zuela dio, galtzeko ezer ez zeukalako. Arriesgado, pero tampoco tenía nada que perder. Ustekabea gero etorri zen. Espainiako argitaletxe batek lehenengo, eta gero Frantzia, Alemania, Holanda edota Brasilekoek erosi dute liburua. Además bastante curiosos como Noruega, por ejemplo. Baita Norvegia eta Ingalaterrakoek, merkatu zaienek. Guztira 13 hizkuntzatan itzuli da, tartean euskarara. Trilogia baten lehen liburua da hau, Dolores Redondok dagoeneko idatzita dauka bigarrena eta orain 3. ari da lanean. Gainera, baliteke zineman ere ikusi ahal izatea Millennium sagako produktoreak eleberriaren eskubideak erosi dituetan.